hogeita bost urte dela hogeita bost urte Palestina gutxi, lagun gutxi zeukan hemen, baina orain guk bizala ikusten duzuen Palestina egunero lagun gehiago dauka, lagun zaie gehiago dauka, eta horregatik izan behar dizue iturkizuna gurea da. Iturkizuna justiziarena da, eta Palestina askatuko dugu da zuen lagunarekin. Eskerrik asko Euskadi, eskerrik asko Donostia, eskerrik asko denoi.